Kaixo berriz ere. Bien, ya tenemos el chute de cafeína. Tira, kafea hartu dugu, eta beraz, badugu indarra, orain, bukaerara pasatzeko. Digitalean lehenago, zerbait komentatu dugu honen inguruan, atera da baita, Helen Moliniegek bai horren inguruan zerbait aipatu du, galdera ere publiko artetik atera baita. Genero jazarpena edo sareko genero indarkeria bezala ezaguna da, eta mundu osoko adin guztietako emakumeek emakumeei eragiten digun arazo larri bat da. Desde el acoso en redes, pasando por el sexting no consensuado o pornovenganza, el acoso y violencia en videojuegos en línea. Sextina, jazarpena, groomina, sexu gehiagikeria linean, era guztietako indarkeria moduak daude, eta hau linean gertatzen denean kualitatiboki eta kuantitatiboki honek izugarrizko jauzia ematen du. Azkar, edatzen da indarkeria mota hau eta gainera anonimatoaren babesa dauka. Eta hau giza eskubideen urraketa bat da, eta horrexegatik hain zuzen ere, horixe da lan hildo nagusietako bat berdintasun agendan. Kontrola bilatzen duen indarkeria mota bat da, menderatzea bilatzen duena, eta indarkeria honek esaten diguna da, alor publikoa ez dela gurea. Eta nolabait hori irakatsi nahi digute guztioi batera, modu kolektibo batean berriz ere deno emakumeak bazter pribatuan gelditu gaitezen. Zer gehiago esango dizuet, berri honak daude, ingurune zientifiko-teknologikoak ere izugarrizko eragina izan dezake, saiatu daiteke hau gertatu ez dadin, minimizatu egin dezake fenomeno hau, ez bakarrik hori, horren kontra borrokatu dezake, eta askoz gauza konstruktibo bat egin dezake. Lortu behar duena da, gizonak berak izan daitezela aldaketaren eragile. Urrengo mahai ingurua aurkeztuko dizuet. Emakumeen kontrako indarkeria eremu digitalean. Moderatzailea izango da, Cristina García, bera da Nafarroako berrikuntza behatokiko arduraduna. Txalo bat. Bueno, muchas gracias, Maitena. Eskerrik asko, Maitena. Tira, asteko eskerrik asko emakunderik, gonbidapen honengatik, gonbidapen eder honengatik, jardunaldiengatik, hitzaldiengatik ere bai. Tira, egin duzun sarrera horrekin, nik uste dut soberan daudela hitzak eta hemen solaskide izango ditugun adituei hitza eman aurretik, kontzeptu esparru bat zehaztu nahiko nizueke. Kasu honetan, Nazio Batuen erakundeen emakumeen erakundearekin landu dena. Sare sozialen, korreo elektronikoaren eta aplikazioen bitartez ematen den indarkeriari aurre egiteko. Indarkeria honek kaltetzen du emakumeen segurtasuna, ongizatea eta duintasuna, eta datuak emango dizkizuet. 10 emakumetatik 7 munduan nozitu dute indarkeria digitala, eta 18 urtetik 30 urte bitarteko adintartea da, eraso gehien jasotzen dituzten adintartea. Beaz, Emma Watsoni emango diot hitza hasteko. Emma Short dugu, bera da psikologoa eta Londresko Unibertsitate Metropolitarreko kidea. Gainera, ziberjasarpenari buruzko ikerketa zentro nazionala ere sortu zuen, eta besterik gabe hitza emango diot Emma Shorti. Right, okay. Well, first of all, I just want to say thank you for the invitation. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Oso ongi etorria sentitu naiz. Uste dut denok horrela sentitu garela. Izan ere, antolatzaileak zoragarriak izan dira. Eskerrik asko. Nik elkarrizketa zoragarriak izan ditut hemen, ugari gainera. Eta LinkedInen aurkituko nauzue, hitz egiten jarri nahi baldin baduzue. Baina ez begiratu argazkiari 2012koa data, ez dut eguneratu. Baina bai, oso itxura da, desberdina dut gaur egun noski. Beraz, has gaitezen, izan ere estrategia hauen berri izan dugu, prebentziorako estrategiak eta zer nolako aukerak ditugun gaur egun genero berdintasunera iritsi ahal izateko. Baina nik gaur hemen aipatuko dut zer egingo dugun orain, izan ere erantzun bat eman behar dugu. Hau da, gaur egungo egoeraren aurrean, eta laguntza bere halakoa eskaini behar zaie gaur egun
erasoak nozitzen dituzten emakumei. Nahiko ikuspegi simplista emango dizuet eszenatokiaren inguruan, gaur egungo egoeraren inguruan, eta gero iradokizun batzuk ere emango dizkizuet aurkezpenaren bukaeran. Tira, hemen definizio bat dugu, hemen ikusten dugu Centenary Action Group taldearen definizio bat, eta hemen aipatzen da zer nolako eraso teknologikoak gertatzen diren irudiaren abusua, besteak beste, eta hemen definitzen da zer nolako erasoak diren, pornografia hor sartzen da, deepfakeen fenomenoa ere bai, hau da, hor titularrak aipatzen direnean, gehiagikeria eta abusu begi-bistakoa gertatzen dira, baina hor, oro har, gorrotoari buruz ere hitz egin beharra dugu. Hor, baitago gorroto hori, pertsona batzuek beste batzuekin hitz egiten dute, eta hor gorroto bat ikusten dugu. Ez gainera, pertsona erasotzaileak ideologia jakin bat dute eta anonimatuaren babespean daude. Bestalde, muga batzuk daude, hau da, limitazio batzuk, muga batzuk daude. Erasoak normalean emakumeen kontrakoak izan dira, eta erasotzaileak orain ari dira erabiltzen online baliabideak eraso horiek egiteko. Kasu honetan, plataformak erabiltzen dira, hainbat kasutan, emakumeak zaintzeko, bijilatzeko, eta emakumeen ospeona ondatzeko. Eta hor adibidez ikusten duguna da, izugarrizko krimenak egiten dituztela, eta krimen horien eragina asko areagotu dela, eta emakume bati edo norbanako bati izugarrizko mina egindakiokela, eta ezin dutela beren burua babestu. Izugarrizko arazoa dago gaur egun datuekin. Nik ez dakit asko datuei buruz, ez dakit big datari buruzko gauza hondirik, baina txosten batzuetan lan egin dut, eta ez dakizu zein azkar ari den fenomeno hori hazten. Eta alde guztietan gainera, hau abiadura bizian garatzen ari da, hor politika normatiboek ere hor badute bere eragina, eta badugu Europan erakunde bat, kalitatearen Europako erakundea, eta horrek esaten dute datuen konparagarritasuna baxua dela estatuen artean, eta nesken eta emakume gazteen ikusezintasuna oso handia dela gaur egun ere. Badakigu estrategia hauetan prebentzioa oso garrantzitsua dela, datuak bezain garrantzitsuak, eta badakigu datuak beti ez direla osatuak izaten. Guk datu konsistenteak eta adierazgarriak behar ditugu arteara lanean jarraitu ahal izateko, eta gainera, ez dut ahaztu nahi, ulertu nahi baldin badugu gertatzen ari dena, politikari gisa, erakunde gisa, oso garrantzitsua dela ongi ulertzea hirugarren sektoreak zer nolako rola betetzen duen, eta haren sektore eta haren eragileek zer nolako papera betetzen duen. Lotura garrantzitsuak izan beharko ditugu hirugarren sektorearekin, eta guk adibidez pandemian zehar ikerkuntza batean lan egin dut. Emakumeek izan ere hirugarren sektoreko erakundeetan dute konfiantza gehien. Emakume horiek izan ohi dira biktimak, eta datu zehatzenak dituzte hirugarren sektoreko erakunde horiek izan ere, krimen horiek ez dira beti salatzen. Eta hau nabarmena izan zen konfinamendu garaian zehar. Poliziak bazituen datuak, ezagutzen zituzten gorroto delituak, gorroto krimenak, eta hor ikusten zen ez zirela areagotzen abiadura bizian, baina hirugarren sektoreak esaten zigun, izugarrizko eskaera ikusten zutela, laguntza eskaera izugarria zegoela. Batez ere emakumeen aldetik, emakumeak ari bai ziren une hartan arazo izugarriak edukitzen etxeetan. Abusua eta gehiegikeria teknologikoa gainera gertatzen ari zen oso modu nabarmenean leku askotan. Zer gertatzen da online indarkeriarekin? Badakigu hau gertatzen dela, zaila da ari aurre egitea ordea, beraz hitz egin dezagun hortaz. Online krimenak gauza konplexua dira. Lotura izaten dute adibidez, biktima bat aukeratzearekin, biktima hori eraso egiten da etengabe, behin eta berriz, eta anonimotasuna du gainera erasotzaileak espazio horietan, eta horren bestez, erronka hori ere zailagoa da, erronka bereziki konplikatua da. Askotan biktimak identifikatu behar izaten du pertsona. Hau da, erasotzen ari den pertsona hori. Gainera, garrantzitsua da ulertzea zer nolako inpaktua duen elementu honek. Batzuetan, honek
garrantzirik gabea dirudi, batzuetan pentsa dezakegu hau behin bakarrik gertatzen dela, baina hor ikusi behar duguna da, horren atzean dagoen esanahia zein den, hori ongi ulertu behar dugu, eta liberean gainera aitortu behar dugu online indarkeriak izugarrizko kalte eragiten duela familietan, biktimen komunitate osoan, batez ere, ezagarri berberak partekatzen dituzten kasuetan, gorrotoa eta abusuak isilarazi egiten ditu gizarteko zati batzuk, eta narratibaren parte bat beste gizartearen beste parte batearen eskuetan gelditzen da soilik. Eta beraz, oroar, indarkeria hori emakumeen aurka gertatzen da, ezin da ulertu, ez badugu ulertzen testuinguru orokorra, eta hor kontuan hartu behar dugu bereziki testuinguru jakina, persona talde horren testuinguru historikoa, eta kontuan hartu behar ditugu errentasun ezak. Oso sakonak baitira, oso errotuak bat daude emakumeen eta neskatila gazten kasuan. Guk hor online indarkeriaren inguruan gehiago sakondu nahiko nuke, bereziki konplexua delako, ikusten baldin badugu Amnesty Internationalek 2017-18ko txostenean aipatzen zuten 5 emakumetik batek ziberjazarpena jasan duela, eta generoan oinarritutako txosten bat zen. Ikus dezagun nola erkatzen da gizonek pairatzen duten indarkeriarekin. Batzuetan estatistika badugu, baina ez du potererik, ez duelako testuingururik eta ezin dugulako konparaziorik egin gizonen gainean esaten denarekin. Peer Institute da beste erakunde bat, erakunde horrek Estatu Batuetan ikertzen du nagusiki, eta hark esaten digu ziberjazarpena, generoarena, lotuta dagoela emakume gazteekin nagusiki. 30 urtetik bera baduzu eta emakumea bazin bazara, arrisku gehiago duzu ziber jazarpen hori jasateko. Ikerketa horren arabera emakumeen 47%, jazarpena jasan duten horiek generoagatik jaso dutela, baina hori konparatu behar da gizonen 18%arekin. Beraz, gizonak 18% bakarrik, eta emakumeen kasuan 47%, eta hori da emakumeak direlako. Beraz, gizon zein emakumeak ditugu, eta badirudi jazarpen mota desberdinak pairatzen dituztela, badirudi emakumeek, gizonek arrazagatik eta homofobiatik jasatzen dutela jazarpena eta erasoa, eta emakumeek eraso sexualagoa jasatzen dituztela, eta jazarpena nozitzen dute. Beraz, eraso zibernetikoek nagusiki emakumei egiten die kalte, hainbat baliabide onlineen bitartez egiten dira. Emakumeen 18%ik adierazi zuen bazutela trastorno edo nahasmendu jakin bat trauma baten osteko estresaren eraginez, eta oso gauza adierazgarria da. Izan ere, jazarpenaz ari garenean, hor, genero ezaugarriak gizon emakumeenak oso desberdinak dira jazarpen hori egitearen orduan. Gizon emakumeen motivazioak oso desberdinak dira kasu batean zein bestean. Eta batzuetan iristen gara baita emakumeen hilketaraino, eta batzuetan ospea ere oso elementu garrantzitsua da. Artikulu ugari idatzi dira honen inguruan, eta beraz ez dut sakonduko. Beraz, hau dena esan ondoren, interesgarria da kontuan hartzea Estatu Batuetako ikerketa hau. Honen arabera badirudi gizon gehiagok jasaten dutela online indarkeria emakumeek baino, baina gero ikusten duguna da krimenik larrienak emakumen kontra egiten direla bereziki. Eta hor, bazegoen adibide bat, gizonen 35% esaten dute irainak jasan dituztela. Eta hau, testuinguru horretan ikusten dugu jazarpena da, baina emakumeen 10%ek eta esaten zuten sexu jazarpena nozitzen zutela, eta ziber jazarpenak emakumei egiten zien kalte modu nabarmenagoen. Beraz, eraso serioenek emakumei egiten zieten kalte eta gutxiago gizonei. Hau, nahiko gauza interesgarria izan da, izan ere, kontuan hartzen baldin badugu, gaur goizean entzun duguna, online indarkeriaren kasuan gizonezkoek ere batzutela predominantzia moduko bat, eta beraz hor, online indarkeriaren inpaktua desberdina da gizonentzat zein emakumeentzat. Eta hau zergatik, hor badaudelako hainbat biztanlego gorrotoa nozitu dutenak. Eta bat daude biztanlego jakin batzuk gorrotoa muturreko neurrietan nozitu izan dutenak, eta
hori, adibidez, txosten batzuetan argitaratu da. Hemen Amnesty Internationalen txosten baten arabera, koloreko emakumeek, ehuneko 34 aukera edo arrisku gehiago dute abusuzko txioetan aipatuak izateko. Eta emakumeen ehuneko 34 txosten honen arabera aipatzen zen emakume horiei izugarrizko kalteak nozitu zituztelak eta gizonen kasuan ehuneko 14 baino ez. Intersekzionaltasuna, nik hortik asko ikasi dut. Geroz eta gehiago ulertzen dut, kongresua honek aurrera egiten duen neurrian, eta aipatu nahi dut oso garrantzitsua dela, hau, hitz egiten dugunean bereziki gorrotoari buruz. Hor, badago ikerketa bat, Amnestia Internazionalena eta Twitterren jakin dugu horren berri, eta hor, aztertu duten gehiagikeria nozitu dituzten emakumeen kasua. Eta koloreko emakumeek, lehen aipatu dugun bezala, hau da, beltzek, asiarrek eta mestizuek, besteak beste, ehuneko 34 aukera gehiago zituzten abusua jasatzeko. Baina, ostera, emakume beltzek, emakume zuriek baino ehuneko 84 aukera gehiago zituzten abusuzko txio edo txio problematikoetan aipatuak izateko. Eta gainera, kasu garbi bat, Diane Abbott politiko laborista izan zen, urte batean zenbat tuit jaso zituen ikertu zuten, eta horietatik ehuneko 3 izan ziren gehiagizkoak, da bortxak eta mehatxuak ziren, heriotzan mehatxuak, bada badirudi ehuneko 3 ez zirela asko, baina 30.000 txio izan ziren guztira. Eta beraz, asko izan ziren. Denbora asko dedikatu behar da emakumeen segurtasuna aztertu ahal izateko. Eta amaitzeko, iruditzen zait oso garrantzitsua dela emakumearen kontrako indarkeria eta neskatilen aurkako indarkeria lehentasun gisa hartzea. Politiketan, baina finantzaketan ere bai. Eta poliziak adi egon behar du. Eta borrokatu behar dugu modu proaktibo batean. 2023ko uztailean erresuma batuan, emakumeen eta neskatilen kontrako indarkeria lehentasun bihurtu zen bereziki interneteko eremuan. Eta beraz hor, terrorismoa eta krimen antolatua bezainbesteko garrantzia emazitzaion hortuz geroztik. Eta zifrai begiratuta oso konparagarriak dira. Beraz, hau lehentasun bihurtzen denean, honi esker, espektatiba handiagoak izango ditugu, hau da, tokian tokiko politika regionalek modu zabalago batean egingo diote aurri. Eta gainera, hor gehiago espero ahal izango dugu segurtasun indarren gandik, lan egin dezaten, eta gainera, izugarrizko erronka da hau erakunde guztientzat ezagutza behar baita. Hor, utxuneak daude, arrakalak ezagutza utxune handiak, eta gainera kontuan izan behar dugu, jazarpen honek zer nolako inpaktua duen. Eta beti, babestu behar dugu adierazpen askatasuna eta eragotzi behar ditugu gorroto diskursoak eta diskurso misoginoak izan ere, berdintasun eza izateak ondorioak izan ditzake eta adierazpen librerik ez baduzu ahalbidetzen autozentsura bat ere sortu dezakegu, emakumeen autozentsura bat, datu bilketa konsistente bat ahalbidatu behar dugu, eta teknologiak eta hezkuntzak izugarrizko eginkizuna dute aurretik. Diseinuari buruz hitz egin da gaur, taldeen diseinuari buruz hitz egin da, hartara lanerako ingurune adierazgarri, representatibo eta anitzago bat lortzeko. Eta amaitu baino lehen, beste kontu bat adierazi nahi dizuet. Gure erakundeen barruan erantzun behar diogu hainbat emakumek gaur egun nozitzen duten kaltearen aurreko erantzun berealekoa beharrezkoa dela. Erakundeetatik berealeko erantzun bat sortu behar dugu, eta nik proposatuko nuke lan egin dezagula tokian tokiko zerbitzu erakundeekin, emakume horiei laguntza eskaini dieten erakundeei. Erakunde horiek dute ezagutza eta esperientzia handiena. Guk nahi baldin bat dugu esku hartze eraginkorrak sortu eta emakumei benetako laguntza eskaini, hortarako beharrezkoa da gure zerbitzuetan
emakume horiekin batera lan egiten duten pertsonen eskarmentua kontuan hartzea. Muchas gracias, Emma. Eskerrik asko, Emma, eta orain hitza emango diogu hurrengo hizlariari. Alan Gregg dugu. Alan Gregg espezialista da, genero kontuetan, 20 urtetik gorako eskarmentua du maskulinotasunekin lortutako gaietan, indarkeria eta hegoaldeko herrialdeetako zapalkuntza. Berak sortu du supremazia maskulinoa desafiatuz izeneko erakundea, eta proiektuaren sortzaileetako bat izanik. Eta justizia soziala da bere proiektuaren muinean dagoen kontua. Thanks, Christina, and thank you to Emma Kunde for this invitation to. Eskerrik asko, Kristina, eta eskerrik asko emakunderi ere bai, gonbidapen honengatik sentitzen dut, barkatu idazue ezin izan dut horra bertara joan, COVID-aren eraginez, joan den astean hartu nuen. Eta nik lan asko egin dut misoginiaren inguruan, sareko misoginiaren inguruan, manosfera deitzen zaion horri buruz, kontzeptu hori deskribatuko dut, ulertu dezazuen nola partekatu dezakegun datuekin lan eginez. Datuak dagoeneko aipatu dute datuen garrantzia beste hizlari batzuek. Gainera, online indarkeriari buruz ari garenean oso garrantzitsua da elementu hau. Manosferari buruz ari gara. Zergatik azaleratu da orain, nola inplikatzen ditu gizonak, zergatik hitz egiten dugu honi buruz, nola bisibilizatuko dugu gorroto diskursuetan, non daude politika misoginoak, nola borrokatu dezakegu manosferaren kontra. Manosfera terminoa erabiltzen da mugimendu misoginoen online mugimendu bati buruz hitz egiteko. Hau, lotuta dago hain zuzen izan ere sexuarekin eta sexualitatearekin. Oso garrantzitsua da sexualitateaz ari garenean, perspektiba misoginoa kontuan hartu behar dugu. Hor, manosferak barne hartzen ditu hainbat kolektibo. Kolektibo guztiak ez daude lerrokatuak gai guztien inguruan, batzuetan ikuspegi desberdina dituzte, baina partekatzen dute kosmobizio jakin bat misoginiari dagokionean eta antifeminismoari dagokionean. Men's rights dira gizonen eskubideen defensarako kolektibo berriak, manosferan daudenak, eta gero aipatu beharko genituzke bestalde Pick Up Artists izeneko kolektiboa. Hor web horriak dituzte, gizonei azaltzeko nola lortu arrakasta harremanetan, aipatzeko beste katzu bat izango litzateke MGTOV bikoitza, beste debate batzuk egiten dituzte jakiteko nola saiestu harremana emakumeekin, eta gero badago elitezko beste soltero batzuen gizon sare bat, eta gero, badago beste elementu bat, izena du The Red Pill. Eta ez dakit gogoan izango duzuen, badago film bat, esaten dizuna, badagoela pilula gorri bat, hori hartzen baldin baduzu, egia eta realitatea piztuko duzula. Tira, horri buruzko, horren inguruan antolatu den kolektiboa da. Tira, hor, ikusten duguna da, manosfera horrek izugarrizko bilakara izan duela, kolektiboak ugaritu dira, post ugari argitaratzen dituzte, geroz eta gehiago, eta bilakaera hori egonkorra izan da, gorantz eta gorantz egin dute. Ikusi dugu jardueran areagotu dutela, Pick Up Artists, adibidez kasu horretan hor beheranzko joera bat izan du, baina nola nahi ere, mugimendu bat badago, eta oso kezkagarria da. Izan ere, betikotu egiten ditu ikuspegi erradikalenak eta toksikoenak, negatiboenak. Jack Radish esaten zigun bezala, akademiko bat zen, estatu batuarra, alaxe esaten zigun, manosfera da proiektu bat, bilatzen duena da gizonen boterea, eta teknologiaren bitartez zein zuzen ere bultzatu nahi dute jazarpena eta indarkeria emakumeen kontra. Eta, beraz,
ulertu behar dugu eta oso garbi izen behar dugu manosfera hor dagoela, mugimendu garrantzitsu bat dela, eta ez gara ari leku isolatuei buruz, ari gara mugimendu zabal bati buruz. Jack Bracek esaten digu, manosfera ez dela bakarrik interneti dagokion zerbait, ez da interneten parte den zerbait bakarrik, baizik eta operazio zabalago bat da, joera oso bat, eta emakumeen kontrako gerra bat bultzatu nahi duela mundu zabalean, oro har. Manosfera mugimendu hau asko ari da areagotzen, eta hau ez dator ezerezetik, nondi dator manosfera? Tira, hemen historia luzea dugu, antifeminismoa hasi zen, mugimendu bat hasi zen gizonen eskubideen alde, eta horiek dira sustraietako batzuk, manosfera ekarri duten sustraietako batzuk, eta alderdi republikarrak ere horrelako ikuspegi misoginoa erakutsi izan du. Eta gainera ikusi dugu politika heterogeneo bat dagoela, misoginia ere bultzatzen dela hor. Alde batetik autoritate patriarkal bat dugu. Eta gainera ikusi dugu marketing neoliberaleko politikak ere bultzatzen direla. Hau da, autopromozio bat bultzatzen da, izatea, nia bultzatzen da. Eta horrek misoginia betikotzen du. Gainera, eragile politiko batzuk daude, bultzatzen dituztenak manosferaren ideiak. Adibidez, Trump, bera, Putin, besteak beste. Eta hor, garbi dago manosfera oso mugimendu erradikala dela, eta Espainian Rubialesen gertakari ospetsua izan dugu, ezta? Manosfera oso aktibo agertu da Rubiales kasuaren aurrean. Beraz, ekosistema oso bat da, kolektibo antifeministen ekosistema oso eta zabal bat. Lehen ere aipatu dugu. Hor, aitortu behar dugu badagoela esi lauso bat. Izan ere, lineako esku hartzeak daude eta lineako eta offline gertatzen diren interakzioak daude. Hor, esi lauso bat dago, biak gertatzen dira aldi berean. Eta ikusten dugu narratiba oso erradikalak betikotzen direla, eta emakumearen aurkakoak direla narratiba horiek. Zergatik ari da hau orain gertatzen? Zergatik azaleratu da orain fenomeno hau? Ba, iruditzen zait, hau lotuta dagoela teknologia digitalek hartu duten abiadurarekin eta eskalarekin. Gainera, gorrotoaren diskursoa asko ari da hedatzen, eta oso azkar gainera. Eta gainera, anonimotasuna dugu hemen. Hemen, web horri batzuk ez dute edukiak moderatzeko baliabiderik, gauzak inolako arazori gabe publikatzen dira, eta honek bultzada ematen die gorroto diskursoei. Gainera, gizonak jarrera erreaktiboa dute manosferaren diskurso edo narratibaren aurrean, eta harekin lerrokatzen dira. Zergatik, maskulinotasunaren krisi deritzen horregatik, gizonek ansietatea dute, psikoansietatea, krisialdian daude, hala sentitzen dira, eta horregatik lerrokatzen dira narratiba horrekin, manosferaren narratibarekin, hain zuzen ere. Eta gainera, hainbat gizartetan tabuak daude buruko osasunaren inguruan, besteak beste, eta asko areagotu dira suizidio kasuak, hori behar bada lotuta egon liteke manosferarekin ere. Historian zehar krisi desberdinak egon dira, maskulinotasunaren krisi desberdinak, hainbat krisialdi ezagutu ditugu hauek, ikustarazten digute non dauden transizioen jatorriak. Manosferaren kasuan ez dut uste hau maskulinotasunaren krisialditik bakarrik etorri zaigunik, baina nola nahi ere ikusten duguna da badaudela eragile jakin batzuk manosferan monetizatzen eta baliatzen ari direnak
beren narratiba erradikala. Adibidez, Twitterrek bere negozioa eraiki du gauza baten inguruan. Hau da, gorroto diskursoak ahalbidetzen dituzte, eta monetizatu egiten dituzte emozioak. Eta nola ez, honek dakar manosferaren hazkunde bat. Gainera, manosferan ikusten dugu adibide garbi bat. Iritzia sortzeko modu berri baten aurrean gaude. Eta hor ikusten duguna da, emozioen intensifikazioa gertatzen ari dela. Ikusten duguna da, emozioak transmititzen direla online. Eta era honetako kolektiboek egiten dutena da, mugimendu bat eraiki. Emozioak betikotu eta intensifikatu gainera. Beraz, mugimendu berri baten aurrean gaude, teknologiaren bitartez sortu dena, gorroto diskurso bat duena, edatua eta generalizatua dagoena. Eta zitzi paparatxizik honela deskribatzen du. Esaten du, plataforma mediatikoak daudela, ari direla lerrokatze bat bultzatzen. Haserre, espresioekin lerrokatzea bultzatzen, eta azken batean emozio horietan sakontzea nahi dutela. Eta gu jakin behar dugu ahalegin horiek hautematen. Ikusi behar dugu zein puntutaraino ari garen bultzatzen horrelako manifestazioak. Edo agerraldiak. Eta ikusten duguna da manosferak gauza bat egiten duela. Egin nahi duena da feminismoaren aurreko estadio batera edo fase batera itzuli. Aginte patriarkal bat sortu edo jarri nahi dute berriz. Izan ere aginte horrek hegemonia galdu du gaur egun eta mehatxatuta sentitzen dira emakumeak ikusita. Izan ere emakumeak ikusezin bihurtu nahi dituzte berriz ere. Eta esan dezakeguna da, batzuen arabera, feminismoak dagoeneko bete dituela bere helburuak. Eta ikusten dute batzuetan feministek kexuak adierazten dituztela gizonen zapalkuntzaren aurrean. Eta esaten dute orain gizonak zapaltzen ari direla. Feminista batzuk lerrokatu dira ikuspegi horrekin. Eta badago hashtag alienades izenekoa. Eta hor zein agertzen da. Tira, hor emakume batzuk daude, mezu antifeministak argitaratzen dituzte, zertarako? Empatizatzeko, hau da, gizonekin empatizatzeko. Zergatik ari da hau gertatzen, zergatik ari da mugimendu hau sortzen orain? Tira, krisi batean gaude, ingurumeneko krisi batean, besteak beste, izugarrizko nahasmendua dago, haserrea ere badago, jendeak erantzunak bilatzen ditu, eta badaude pertsona batzuk, erantzunak aurkitzen dituztenak, interneten. Eta gainera, nihilismo bat ere ikusten dugu. Politika nihilista ikusten dugu, gaur egun. Manosferaren parte batean. Lehen, red pill aipatu dut. Black pill ere aipatu izango genuke. Eta hori da ikusten duguna, hauek aldarrikatzen dutena, gizonen zapalkuntza. Eta manosferaren beste parte batzuk ere badaude. Eta beste ideia bat nabarmentzen dute. Misoginiaren ideia, norbere burua hobetzeko elementu gisa. Horren arabera, gizonek gai izan behar dute bere burua gainetik jartzeko. Garatzeko. Gizonek beren maskulinotasuna garatu behar dute. Eta manosferan, badaude baita jarraibideak eta gomendioak ere. Zertarako? Gizonei laguntzeko harrak izaten. Eta hor polikrisi aldi bati buruz ere hitz egin genezake. Manosferan ikusten dugu autoritarismoa dagoela. Autoritarismo arrazializatua da gainera. Eta beraz hor zer dago? Fascismo mota berri bat. A misogynist.
Fasismoa beti izan da misoginoa. Eta orain ikusten ari garena da politika misogino hori eta arekin batera autoritarismoa eta autoritarismo arrazializatua gora egiten ari direla. Beraz, horrela Charlottesvilleko ibilaldia ikusten dute, edo ikusten dute ere zenbat gizonek parte hartu zuten martxa edo manifestaldi hartan. Beraz, manosfera biktimizazio horren egia azaltzeko mugimendua da, ez? Bada nolabaiteko gizonentzako errebelazioa dakarren mugimendu bat. Eta hori oso ongi uztartzen da konspirazioaren politika horrekin. Konspirazioaren politika hori Estatu Batuetan garatu zen batez ere COVID-aren aurretik, eta badago ideologia bat, zeinaren arabera egia errebelatu behar den, eta manosferaren arabera errebelatu beharreko egia da, ez direla emakumeak biktimak direnak, baizik eta gizonak. Gizonak direla benetako biktimak. Eta horrez gain, azpimarratzen da naturala dela gizonak emakumeak mende hartzea eta feminismoak hori ez baian jarri duela, eta ordena naturala berreskuratu behar dela. Hori da, manosferak proposatzen duena gizonen gailentasun hori berreskuratzea, biologiaren irakurketa berri bat egiten dute eta horren arabera gizonei dagokie agintzea ordena naturalaren arabera. Beraz, hierarkia bati buruzkoa da manosfera, gizonak emakumeen gainetik jartzen dituena, polarizazioa proposatzen du argi eta garbi, eta identitate arrazializatu bat indartzen du. Azken batean, gu versus zuek diskurtsoa bultzatzen du, eta saiatzen da ere mobilizatzen gizontasun hori. Lehen esan dut osasun arazo asko daudela gaur egun, eta manosferaren arabera arazo horren aurrean garrantzitsua da indarra batzea gizonei laguntzeko gailentasun hori berreskuratzen. Manosferan horrez gain badago ere zelatatzearen politika hori, zelatan egotea, kontrolatzea, emakumeen parte hartzea, kontrolatzea, zenbaterainoko parte hartzea duten espazio publikoetan, eta hierarkiak berriro inposatzearena. Eta horrez gain, manosferak badu ere subertsiboa den horren apropiazio bat. Gizonen eskubidetara ekartzen dituzte, eta horrela erabiltzen dute eskubideen, biktimen diskurtsori guztia, zaurgarritasunarena, hori guztia hartu eta berarentzat baliatzen du. Oso ongi ezagutzen du zer eduki dagoen online. Eta eduki hori guztia baliatu egiten du bere mesederako. Memeak erabiltzen ditu, trollak ditu, eta esan bezala bere egiten ditu hainbat diskurtso, eskubideena, besteak beste. Eta zer egin dezakete gizonek manosferari aurre egiteko? Tira, ulertu behar dugu webgune hauen sortzaileak gizonak direla, eta ulertu behar dugu ere gizon batzuek erabaki dutela baztertzea, ez da, leku horiek eta ez ibiltzea horrelako diskurtsoetan. Beraz, hori alde batetik babesa eskaini behar diegu. Eta iruditzen zait horrelako zoret existitza badela, lehen aipatu ditudan arazo mental horien zantzu bat, ez da? Beraz, azertu beharko dugu nola lortu gizonek arreta hori jaso ahal izan dezaten, osasun arreta, kasu honetan,
Eta ez ezagun erabilia aitzakia gisa, ez? Esan ez, osasun mentaleko arazoa dituzte eta horregatik egiten dituzte horrelakoak. Ezin dugu justifikatu inolaz ere mugimendu hau. Gizonak erantzule izan behar dira, manosferan, eta presionatu egin behar ditugu. Beraien ekintzen erantzule izan daitezen, eta uler dezaten zer ondorio kaltegarri dituzten beraien ekintzek, besteen gain. Gazteekin lan handia egin behar da, adibidez, Erresuma Batuan, Estatu Batuetan, murrizketak egon dira, gazteen aldeko hainbat politikatan, eta hori kaltegarria da. Ikusi dugu, adibidez, nola eragin duen honek era honetako mugimenduen edapenean. Gaztek zerbitzua behar dituzte, babesa behar dute, hezkuntza behar dute, manipulatu egiten dituztelako. Eta ulertu behar dute, zer nolako manipulazioa gertatzen diren, ulertu behar dute emakumeen aurka indarkeria dagoela, eta gizonak aktivista izatea lortu beharko genuke, beraiek ere ekintzak bere gain hartzea. Ahalegin handiagoa egin behar dugu azken batean, arauak egon daitezen, edukia moderatu daitezen, beharrezkoa da gizon aktibo gehiago egotea erakundeetan ere askotan behatzaile pasiboak direlako eta misoginia handia dagoelako teknologiaren sektorean. Hori dokumentatuta dago, badakigu horrela dela. Beraz, gizona behar ditugu misoginia hori zalantzan jarriko dutenak eta eredu maskulino berriak azalduko dituztenak, aktivista behar ditugu, aldaketa bultzatzeko erakundeetan ere. Eta aldaketa horietan, adibidez, aldatu behar da polizia bera erakunde gisa, arazo eta gabezia larria dituelako kultura misogino batekin lotutakoak. Brian Paddockek Erresuma Batuan, adibidez, oso ongi dokumentatu ditu, hainbat kasu, non misoginia begian bistakoa den, segurtasun indarretan, poliziarengan, eta ulertu behar dugu, sare sozialak ere badirela eremu bat non narratibei bide ematen zaien. Hau da, ulertu behar dugu diskriminazioa areagotzen lagundu dezaketela eta gorrotoaren diskurtsoa edatzeko balio dutela. Fred Moten aipatuz amaitu nahiko nuke, nire hitzaldia bera Kaliforniako Unibertsitateko irakaslea da, eta berak zera zioen, koalizio bat azaleratu da, eta mentalitate aldaketa bat bilatu nahi da. Baina horretarako errekonozimendu bat behar da, errekonozimendu horretan aitortu beharko dugu gizonek hanka sartu dugula. Eta ez dugu laguntzari behar. Zer behar dugu? Besterik gabe, errekonozitzea honek guztiak akabatzen gaituela. Pixkanaka, guztiok akabatzen gaituela. Opresio patriarkalak aurren, neskatoen, emakumeen, gutxiengoen eta gizon guztien bizitzak txikitzen dituela, indarkeria iraunaraziz, baita cis generoa duten gizonena ere. Eta horrekin amaituko nuke nire hitzaldia. Mila esker. Bueno, Alan, fantástica ponencia. Zoragarria izan da, Alan, mila esker. Eta jarraian, Naiara Bello dugu gurekin, bera kazetaria da, pribatutasunean espezialista, eta berak Alemaniako Algorithm Watch erakundean lan egiten du, erabaki automatizatuak hartzeko sistemetan eta eskubide digitaletan espezialetuta dago, Matilda Fundazioko teknologia atala koordinatu du, eta bere lanaren berri emango digu nahi duzunean.
Bueno, hola, buenas. Muchas gracias. Mila esker Kristina aurkezpenagatik, eskerrik asko Emakunderi kongresua antolatzagatik eta parte hartzaile guzi ona etortzagatik niretzat. Benetan oso gai gogokoa da, emakumeak teknologia beraz pozak txoratzen dago hemen honi buruz hitz egiteko aukera dudalako. Erabaki automatizatuak hartzeko sistemak aipatzen ditugunean batzuetan algoritmoak etortzezkigu burura, baina ez da beti horrela, ez dira beti sartzen zaku berean. Eta gustatuko litzaidake hemen aipatzea Euskadin erabiltzen den algoritmoetako bat, aipatu dugu genero indarkeria eta askotan ahaztu egiten zaigu zer arrisku duen genero indarkeria jasan duen biktima bate berriro erasotzailearen erasoren bat jasateko. Gauza nahiko ohikoa da maila nazionalean ere, arrisku faktoreak daude eta kontuan hartu beharrekoa dira. Gainera kontuan hartu behar da zenbat aztertu den genero indarkeria eta urte asko daramatzagula honetan algoritmoak aipatzen ditugunean, genero indarkeria aipatzen dugunean, batzuk pentsatzen dute gauza berria dela, baina 15 urtetik gora daramatzate horrelako lanek. Esan bezala, Euskadiko adibidea erabiliko dugu, testuinguru pixka bat emango dizuet, pentsatzen nuen egongo zela Euskaditik kanpoko jendea, beraz testuinguru pixka prestatu dut. Hemen garatu zuen ertzaintzak, bertako poliziak noski, eta aipatu beharra dago Euskal Herrian baditugula gure administrazio propioak eta batzuetan eskumena ditugula polizia indar propioak izateko. Beraz, hori kontuan izan da, baliteke logiko izan daitekela sistema algoritmiko berezi bat izatea Biogen, Espainian ezarri zen dola urte batzuk, eta horren arabera neurtzen da zer arrisku egoera duen biktima izan den pertsona bate berriro biktimizatua izateko. Eta Euskal Herrian EPVR izenekoa zegoen. Baina kasu honetan bere izten dena da zer datu erabiltzen den, bai? Hori da aldea. Eta ikerketa ere hainbat bidetatik egin izan da. EPVR-ri buruz, hau da, hemengo sistemari buruz. Zer daukagu? Bikotekidearen aurkako indarkeria larria jasateko arriskuaren predikzioaren eskala. Bai? Horrela du izen luzea. Eba, emakumeen eta etxekoen babesa izeneko tresna dago edo programa dago. Eta hori da ertzaintzak arrisku orokorra neurtzeko erabiltzen duena. Eba horren baitan legoke EPVR izenekoa ere. Algoritmoak laguntzen die, prozesu osoarekin batera, informazio hori osatzen elkarrizketak eta aberrere egiten baitituzte agenteek. 2007an hasi ziren erabiltzen eta Biogenekin batera erabiltzen da. Bai? Baditugu eskualdeko datuak erabiltzen dituen EPVR, baina baliteke ere estatu mailako datuak erabiltzea, hau da Biogen ere erabiltzea. Algoritmoaren bitartez informazioa lortzen da, kasuaren arabera eta hainbat aldagairekin alderatzen da. Aldagai hauek nahiko anitzat dira, baina ez pentsa genezakena bezain beste. Herritartasuna, biktimarekin duen harremana, seme alabari baote dagoen, adibidez bikotekide hoia izan bada ea seme alabari baote duten, eta normalean, genero indarkeria kasuetan, normalean egoten da. Egoten da harreman bat, normalean bikotekideen baitako indarkeria izaten da. Ez da normalean ez ezagunak egiten duten zerbait. Eta badaude algoritmoaren erabilerari buruzko beste azterlan batzuk, poliziatik kanpo erabiltzearen datuak ere erabiltzen dituztenak, eta horien arabera ikusten da badituela gabezia batzuk performance horretara eramaten denean. Kasu batzuetan, arrisku handiko kasutzat jotzen diren batzuetan, ia erdia, kasu honetan, ikusten da
kasu larriak direnen 50%an, ez dela ongi ebaluatzen algoritmoaren arabera. Hori ikusten dugu azterlan horretan. Galdera batzu badaude, eta galdera horien erantzunaren arabera, arriskoa izan daiteke oso larria, edo oso handia, ertaina edo txikia, eta algoritmoak ondorioztatuko du dela maila batekoa edo bestekoa, eta gero zuk biktimarekin ebaluazio egiten duzunen ikusten duzu algoritmoak ez duela asmatu. Baliteke arriskoa oso txikia izatea, eta ez behar izatea jagoletza unitateak, edo alderantziz, gertaliteke beharra izatea, babes hori izateko, eta algoritmoak izatea arriskoa txikia dela. Kontuan izan behar da ere EPVR-ren ebaluazio hori beti epailei ere ematen zaiela, eta hau ez da gauza ohikoa. Normalean, algoritmo batek arriskuaren iragarpen bat egiten duenean, hori erabiltzen da, espetxeetan adibidez Kataluniaren kasuan, edo poliziaren baitan, eta ez da beti txosten judizial batean sartzen. EPVR-ren kasuan aldiz, iristen da. Hemen ikus ditzakezue EPVR sistemaren aldagai horiek. Hauek dira algoritmoak bere analizirako erabiltzen dituenak. Eta, zer gertatzen da? Biktima salatzera joaten denean, agentek elkarrizketa bat egiten diotela. Eta elkarrizketa horretan galdera batzuk egiten dituzte. Formularioarekin lotutakoa dira, eta horren arabera puntuak markatzen dituzte. Eta puntu batzuk edo bestak ematen dizkiote. Gero puntu horiek batu egiten dira, eta horrela algoritmoa bere emaitza lortzen dugu. Eta puntutik gora, arriskua larria da, 18tik aurrera handia, 10tik aurrera ertaina, eta 9tik beherakoa txikia da. Ikusiko duzuen bezala daude parametro batzuk indarkeriarekin lotutakoak, horiek dira garrantzitsuenak agenteentzat, biktimarekin zuen harremanari buruzkoak, biktima zaurgarritasun egoeran ote dagoen edo ez azaltzen duena, eta baita ere, badaude beste datu batzuk, jatorriari buruz ea ere sortzailea edo biktima atzerritarra den, eta askotan teknologiarekin gertatzen den bezala, genero indarkeriarekin lotutako alberapenak ikusten dira hemen ere, kongresu osoan aipatu dugu alborapen hori. Zer gertatzen da hemen? Intersekzio bat gertatzen dela generoaren eta jatorriaren datuen arabera. Zer gertatzen da algoritmo honekin? Sistema ebalatzen duten agenteek ez dituzela puntutzat hartzen Espainiatik kanpotik datozen pertsona guztien puntu horiek berdin kanpoko jatorria dutenean. Beraz, ertzaintzak pentsa dezake adibidez Europatik datorren pertsona batek sartzen dela bere kontzeptzioaren arabera, atzerritarra ez denaren ebaluazio horretan, hau da. Latinoamerikatik datorren bate beste modu batera ulertzen badu harremanak izateko modua, orduan jotzen dela kanpokotzat. Beraz, hemen ikusten dugu nahastu egiten direla herritartasunarekin eta generoarekin lotutako alborapenak, eta hori gertatzen da etengabe. Parametroek, aldagaiek elkarren arteko eragina dutela, eta ezin garela izan neutralak edo objektiboak, ez da, aplikatzen ari garelako gure aurreiritziak. Ez du esan nahi frantziarra izateak latinoamerikar batek baino antzekotasun handiagoa izango duenik gure ikuspegi horrekiko edo genero berdintasunaren aldekoagoa izango denik. Beraz, erronka handiak ditugu, eta hau da horren adibide hon bat. Algoritmoak erabiltzen ditugunean, genero indarkeria kasu batzuk ebaluatzeko edo arriskoak ebaluatzeko. Zer gerta daiteke? Gerta daiteke ere datuak zaharkitutak egotea. Eta guk erabiltzen ditugun datuetan, normalean alborapen batzuk egoten dira. Alborapen horien arabera egiten dira patroiak. Baina, zer gertatzen da? 2023an algoritmoa erabili nahi badugu eta gure datua 2009-koa baldin badira, orduan datu horiek ez digutela balioko. 2023ko feminismoaren eta genero indarkerian prebentzioaren egoeraren ebaluaketa bat egiteko adibidez, ez da?
egoera asko aldatu delako. Biogenekin zer gertatzen zen, salaketa bat egiten zenean, genero indarkeria salatzen zenean, datuak hartzen zirela zaurgarritasun egoera maksimo batean. Indarkeria episodio bat jasan duzu, komisaldegira joan zara, zure kontakizuna egitera, salatzera, eta zure kontakizuna agian ez egin dezakezun honena. Gainera kontuan hartu behar dugu pertsona bat ari dela jasotzen. Biktimaren kontakizun hori bere hitz propioekin. Zuk algoritmo bat erabiltzen baduzu, hori guztia interpretatzeko, hor beste geruza bat gehitzen diogu eta horrek komplikatu egiten du. Interpretazio subjektiboa da, hain zuzen ere, objektibo izan nahi duen algoritmo baten etxairik handienetako bat. Subjektibotasuna ez da hor bakarrik ikusten datuen bilketa horretan edo kontakizunen bilketa horretan. Zuk nahi baduzu, zuria eta beltzaren arteko bere hizketa egiteko gai den algoritmo bat, hor erreza izango da, baina zu jakin nahi baduzu, bikotekidea jeloskorra den ala ez, neurtzeko arrisku maila zer nolakoa den, nola balatuko duzu jeloskortasun maila eta ere gehiago nola irakatsiko diozu hori makina bati. Beraz, aztertzen diren parametroak oso neurtzen zailak dira, ikuspegi psikologikotik, ikuspegi oso konplexu bat hartzen dutelako bere baitan. Eta hori gainera, makina bati irakasten ari garela kontuan hartzen badugu, ulertu dezakegu zer zaila izan daitekeen hau guztia islatzea. Eta, azkenik, kontuan izan behar dugu ere, askotan ez dugula osongi ulertzen teknologia bera. Esan dezakegu, eren egun hasi ginela horrelako sistemak ezartzen kasu honetan arriskoa baloatzeko. Eta kontuan izan behar dugu, agian batzuk oso argi dutela tresna hori noraino iritsi daitekeen. Baina kontuan izan behar dugu, balitekeela prestakuntzarik ez duen norbaitek baliatzea algoritmo hori. Eta gauza oso metodikoa eta oso ongi aztertutakoa den zerbait, baliteke gero oztopo bihurtza teknologia hori erabiltzen duenak, ez dakielako benetan nola erabili eta zein den teknologia horren helburua. Beraz, teknologizatza beti ez du esan nahi gauzak hobeto aterako direnik. Bestalde, genero indarkeria zari garenean, iruditzen zait, argi eta garbi ikusten dugula teknologia ez dela neutrala, urta daramatzago hau esaten. Baina hainbat arrazoi atera ditzakegu, ez da, baieztapen hau egiaztatzeko. Hemen emakumei buruz ari gara, teknologia ari gara, gai honekin lotuta zergatik ez da neutroa teknologia. Hainbat arrazoi daude. Esan bezala, biegun hauetan zehar aipatu dugun zerbait. Norrari da erabaki historikoak hartzen gai honetan? Teknologiaren berrikuntzan, garapenean, azken urteetan gizonek hartu izan dituzte erabakiak. Eta beraiek erabakiko badute zer nolako garapen teknologiko egingo diren, nola ez du izango erabaki horrek inpaktu behintzat ez positibo bat emakumeen artean, ez? Eta zer digarria den adibidez, bihotzekoen ikerketa lanekin gertatu dena, ez? Lehen aipatu dutena. Nola ez da gertatuko bihotzekoekin hori gertatu bada, nola ez da gertatuko eragin negatiboa duela teknologiak eta garapen teknologikoak. Eta kasu honetan, zer gertatzen da? Badaudela ere, emakumei erasateko berariaz sortzen diren teknologiak almendralejoko, badajozeko mutiko horiek hartu zuten ez dakizer teknologia eta baliatu zuten beren ikaskidea biluzteko. Arzo nire iritziz ez da teknologiarekin lotutakoa, egiturazko arazoa da. Baina, teknologia hori sortu duenak eta iragarri duenak esan ez biluztu nahi duzuena, badaki hor zer asmo dago, horrezin dugu esan. Teknologia berez neutroa denik. Hori garatu duenak badu asmo bat. Hori merkaturatu duenak badu asmo bat emakumeak erasatea kasu honetan. Eta intersekzionalitatea hitz egin dugu ere. Eta ezin dugu ahaztu teknologia gure alborapena bir sortzen dituena. Emakumeenak ere, ez da?
Eta hainbat hitzalditan azpimarratu da, ez dela dena konpontzen parekidetasuna edukita enpresa batzuetan edo zuzendaritza kargu batzuetan, guk ere ditugu barneratuta aurreiritzi horiek askotan, aurreiritzi historikoak. Ez dugu dena konponduko emakumea jarrita buruzagitza postuetan. Hemen, ibilbide askoz ere sakonago bat egin behar dugu, baita ere teknologian berdintasuna lotzeko. Erronka handia dugu. Eta hemen noski badago ere beste arlo garrantzitsu bat. Eta bada teknologia garatzen dituzten enpresena. Esan bezala, teknologia neutrala ez dela esateko hainbat arrazoi eta hainbat adibide ditugu. Baina hemen utziko dut eta goazen eztabaidara. Mila esker. Muchas gracias, Naiara. Eskerrik asko, Naiara. Bueno, egia esan 3 hitzaldiak benetan interesgarriak iruditu zaizkit, lotuta daude gainera 3ak, eta nik nahiko nuke tarte zabal bat utzi, gure hizlariei, ikusleei, eztabaidatu ahal izateko, aipatu gabe geratu diren edo interesgarriak izan daitezken gaien inguruan. Galdera bat egin nahiko nuke hala ere. Azkeneko tartean gaude kongresu honetan, eta berreskuratu nahiko nuke Maria Anjeles Zayek egindako hitzaldiaren parte bat. Esaldi bat esan zuen, eta berak esan zuen emakumeiz beti hitz egiten zaigula gabezia batetik. Egin behar dugun horretatik, defizitetik. Eta esaldi hori berreskuratuta eta Alanen hitzaldiarekin lotuta, oso interesgarria iruditu zait gizonei zuzenean interpelatzaren ideia hori. Eta baita ere, enpresa eta zentro teknologikoen lider postuetan daudenei asko dutelako egiteko berdintasunaren alde. Zein da zuen ikuspegia honi buruz? A mí esto me gustaría como poner un... Niri adibide gisa, nik aipatu nahiko nuke duela aste batzuk Galizian kongresu teknologiko batean egon nintzen, eta oso hitzaldi teknikoak ziren. Eta guk han espazio ireki bat antolatu genuen, 60 bat lagun ginen, bat moderatzen ari zen, eta ari ginen soluzioak proposatzen gai teknologikoetarako. Ordu betez hitz egin genuen, Silicon Valleyko gizoni buruz, eta gero, hasi ginen hizketan aipatu ditugun kontu hauei buruz, alborapen algoritmikoak, nola murriztu arrakala, nola lortu teknologia jakin batzuk ez erabiltzea emakumeen kontra. Tira, hor zertaz ari ginen, algoritmo horiek hobeto diseinatzeaz, batean geldiune bat egin genuen, eta batean garatzaile ugari zeuden inguruan, oso emakume gutxi genden, areto hortan, eta galdetu nien, partekatu ditugun puntu horietan, hau da, algoritmoen diseinuak hobetzeari buruz ari garenean, zuetako zenbatek pentsatu duzue. Hau da, benetan kontuan hartzea perspektiba hori garatzen ari zaretenean, eta denetan oso entregatuak zeuden, baina galdera hori egin nuenean, 3 pertsonek altxatu zuten hitza, 60 lagunetik, eta 2 emakumeak ziren. Beraz, arago joan behar dugu, ezin dugu kontzientziatu eta besterik ez egin, ez da nahikoa. Arazoak non dauden identifikatu behar dugu, involukratu behar dugu, arazoak nozitzen ditugun eragile gisa, eta soluzioa proposatu behar ditugu, eta hor arazoa pertzebitzen badugu ere, ez dago hori aldatzeko borondaterik, eta beraz hor, horra jo behar dugu, urrengo urratsera, pasatu behar dugu, eta kontzientziazioa alde batera utzi, edo horrekin ez da nahikoa. Alan edo Emma, aurrera. It's me. Alan. No, I agree. We definitely. Ados nago. Kontzientziazioa baino askoz urrutirago iritsi behar dugu. Erabat ados nago, lidergo nabarmenagoak behar ditugu, indartsuagoak. Eta gainera beharrezkoa da lidergoan dauden gizonek gehiago egin dezatela. Presioa egin behar dugu behetik gora.
aktivistak eta gizonezkoek benetako ekarpena egin dezaten, iruditzen zait Me Too mugimenduak azken urteotan presio handia sortu duela. Gizonak aktiboagoak izan behar dira, ikusgarriagoak izan behar dira hor, eta lerrokatu behar dute honekin guztiarekin. Eskoziako lehen ministroak duela gutxi hitz egin zuen gizonei buruz. Gizonek gehiago egin behar dutela esaten zuten maskulinotasun toksikoaren eta misoginiaren inguruan. Eta nik uste dut gutxitan entzuten ditugula lider politikoak modu publikoan eta jendaurrean horrela hitz egiten, gai horrien inguruan. Eta benetan, kosta egiten da sinesten, hain zaila izatea lider politiko batek hori egin dezan. Eta beraz, Key for She bezalako ekimenak hor garrantzitsuak dira, emakumeen aldeko kanpainak ere bai, eta titulua arazotsua da, He with She izan beharko litzake nire ikuspegitik, baina kontua da lider gizonezkoak mugiaraztea, ikusgarriagoak izan daitezela, emakumeen kontra gizonek egiten duten indarkeriaren eta zapalkuntzaren kontra hitz egiten dutenean. Eta nik uste dut hor, hainbat elementu sartzen direlak jokoan. Hau da, liderrek zer nolako konpromisoa duten, gizonezko lider horiek. Eta nik uste dut hor, ardura jarri behar zaiela, haiei, beren bizkarren gainean, aldaketa hori benetan bultzatzeko. Nik uste dut, lidergo bat, horrelakoa, izaten baldin bada, hortik abiatuta eraiki ahal izango dela. Emma? Bai, gauza ugari aipatu ahal izango genituzke hemen. Nagusiki, nik uste dut lidergoaren elementu garrantzitsuena izan behar da gizonen rola zein den aztertzea eta teknologiaren garapena aztertu behar dugu segurtasuna bultzatzeko gure jokabideak ere ikusi behar dugu zen nolakoak diren, gaur egun ikusten duguna da arazoa zein da erasotzen dutenen jokabidea. Nik uste dut hor zentratu behar dugula eta ez beste elementuetan. Horri sustraituta dago iraganean. Eta hor, esaten zitzaien emakumei modu batean zein besten jasteko, adibidez gauez ateratzen zirenean. Eta gainera, oroar, nik adibidez Barbie filma txalotu egiten dut, ezakizuek zer pentsatzen duzuen, baina nik uste dut mezu generiko hori transmititu behar dela. Denontzako da, gizon emakume guztiontzako, eta gainera, genero ikuspegia zentratu egin behar dugu. Arazoak sortzen dituzten elementuak aldatu behar ditugu, eta ez emakumei dagozkien elementuak bakarrik hori da burua datorkidana. Entzulek, badute galderarik? Orain bai. Thank you for the interesting talks. I have a Eskerrik asko, galdera bat dut. Oso hitzaldi interesgarriak izan dira. Tira, aipatu dituzue gizon emakumeen borondatezkoak ez den involukrazio horretaz, ez da? Zer gertatzen da legediarekin? Twitter ikusten dugu, gaur egun isa du izena. Hor, Muskek azken urtean desegin du segurtasun eta konfiantzaren kontseilua. Eta gainera, geroz eta moderatzaile gehiago kentzen ari da. Gorroto diskursuen aurkako borroka hori gutxitzen ari da. Beharrezko izango litzateke plataformek beren irabazien zati bat moderazioan inbertitzea plataforma segurua izan dadin? Behar bada, hau existitu beharko litzateke, orduan, nahitasko izango litzateke araudi hori betetzea. Ezakit, galdera generalista bat da. Gero, badut alandentzat beste galdera bat manosferare buruz. Badaude manosfera horretan hub jakin batzuk. Eta gainera jarraitzaile ugari dituzte. Azken batean, horrek areagotzen ditu gorroto diskursoak. Hub horiek eliminatuz gero, murriztu ahal izango litzateke? Diskurso hori eta plataformetan gorroto diskursua moderatu ahal izateko zerbait egin liteke? Should I?
Well, just on the manosphere. Tira, ni manosferari dagokionez ez naiz araudi teknologikoaren alorreko aditu bat, baina noski, aldugun guzti egin behar dugu. Arautzeko, hobeto arautzeko, eta modu tinkoan eta gogorrean arautzeko diskurso misogino eta gorroto diskursoaren afera, batez be interneten munduan. Nik batez ere gizon gazteekin hitz egitea defendatzen dut, ikus dezaten zer den erakargarria, zer deitzen dien arreta, gorroto diskurso horretan. Hori da proposatzen dudana. Hau da, adibidez, posta elektroniko bat jaso dut, unibertsitateko lagun batena, bere irakaslea da, eta nahaztuta dago. Hau da, ez daki nola antolatu asanblada bat bere ikastetxean. Izan ere, Londoneko ikastetxe bat da, Andrew Tate. Andrew Tateen kontua nola landu. Ez daki ondo nola landu, ez daki nola hartuko duten ikasleek. Izan ere, pertsona gazteentzat oroar, ez daki berak nola planteatu gai hau hitz egin dezaten, aztertu dezaten eta ikas dezaten, eta parte hartu dezaten, maskulinitatea zer den aztertu dezaten, maskulinotasun misoginoa zer den aztertu ahal izan dezaten, zer nolako harremana duen horrek Andrew Tate bezalako figurekin, eta hor beraz gorroto diskursoak mugatzearekin hainbat elementu daude lotuta. Bai, beste zerbait aipatu nahi duzu? Bai, egia esan nik araudira bueltatu nahi dut. Hau da, teknologiaren alorreko araudira. Erresuma batuko ikuspegitik. Guk online alorraren araudi bat dugu, eta ez dakigu eraginkorra izango denala, ez? Baina hor erakunde batek araudi espezifiko guztiak garatu behar ditu, aurreikusi behar ditu isunak, eta zer nolakoak izango diren, kasu guztiak arautu behar ditu. Eta beraz, itxaron egin behar dugu, behatu egin behar dugu, ez dakigu zer gertatuko den, bereziki plataformen kasua, plataforma dira ikerketa kasu bat, eta hori dena martxan dago. Hizkuntzatan hitz egin beharko nuke. Tira, bai, hemen erregulazioarekin ere badago kontu bat. Hau hobetu egin beharko litzateke zerbitzu digitalen implementazioarekin. Izan ere, emak ere hau aipatu du. Hau da, horrelako taldeak eduki behar dira. Naita nahi ez, horrelako ekipoak behar ditugu, baina naita nahi ez vigilatu egin behar da zer dagoen plataformetan. Adibidez, desinformazioa aipatu dugu, baina teorien badaude legez kanpoko edukiak, adin txikikoen segurtasunarekin lotuak, eta badago beste kontu bat, orain asko eztabaidatzen duguna, batez ere pribatutasunarekin lotuta, eta da, chat kontrolaren kontua, da, Europako zuzentarau bat, eta helburua da, plataforma teknologikoetan edukia banatzen baldin bada, ba hor egon dadila aldez aurreko kontrol bat, ez dadin aurren pornografia banatu, edo zabaldu. Hor, beste testuinguru batean sartzen gara. Hor, pribatutasunaren eskubidea urratzen ari gara. Eduki guztiak aztertzen direlako, sare sozialetarako eduki guztiak. Eta gailu pribatuetatik ateratzen direnak ere, bai. Eta beraz hor badago erresistentzia bat, gizarte zibilaren aldetik, horrelako legediaren kontra, izan ere, helburua da, aurren pornografia eragoztea, baina honek izugarrizko zerikusia du pribatutasun eskubideak urratzearekin, eta azken batean joera da beti gehiegizko ardura jartzen zaie plataformei, eta gaitasuna ematen zaie autoerregulaziorako bereen arauak ezarri dezatela. Haiek izan daitezela, azken batean, erabakiko dutenak nola gobernatuko duten beren plataforma interneten, zer argitaratuko duten. Erregulazio gehiago behar dugu, erregulazio efektiboagoa, baina beti ere plataformei jarri behar zaia aukera beraiek jarri dezatela beren araua. Ados.
No sé si tenemos tiempo para una última pregunta. Ez dakit badugun denborari beste galdera baterako. Bai, parkatu. Egunon. Bueno, yo un poco con lo que decía Naiara, Naiarak esaten zuen horren aritik, garatzaileen borondatearen mende utzi ordez dena, adibidez Eusko Legebiltzarrean EH Bilduren ekimenez, uztailaren batean onartu zen, algoritmo publikoen zerbitzu edo registro bat sortzea onartu zen. Iruditzen zait oso urrats garrantzitsua izan zela. Gutxienez hau erregistratu dadila. Hau da, erregistro hau, ustez behintzat, izango da erregistratzeko erabiltzen diren algoritmo guztiak. Ez bakarrik herri administrazioan erabiltzen direnak, Eusko Jaurlaritzan, baizik eta Euskal herri administrazio guztietan erabiltzen direnak, foru aldundietan, udaletan eta Eusko Jaurlaritzan bertan ere bai. Da beraz, nik uste dut hori izugarrizko urratsa dela, 0 fasean gaude, baina behintzat jakin behar dugu zein algoritmo ditugun. Zuk zeuk aipatzen zenuen bezala, EPVR hori hor dugu ertzaintzarena, eta hori bezala beste pila bat daude sail guztietan. Beraz, pausu bat izan da, eta gainera kontuan izan behar dugu, oraindik ez dugula adimen artifizialaren legea, baina hemen aurre hartu dugu. Iruditzen zait hau dela, Espainiako estatuan sortu den lehen erregistroa, eta poliki saiatu egin behar dugu. Adimen artifizialeko sistemak, adimen artifizialak, algoritmoak, etikoak izan daitezela, inklusiboak eta berdinzaleak. Hiruontzako galdera, herri administrazioetatik, politika publikoetatik, zer egingo zenukete zuek? Ero norantz joan beharko genuke hau dena betetzen saiatzeko? Hau da, adimen artifiziala ahalik eta etikoena eta inklusiboena eta berdinzaleena izan dadin. Badakit ez dela galdera erraza, badakit. Bai, munduan bakea lortuko dugu, bai, tira. Edozeinek erantzun dezake, hiruetatik edozeinek nahi duenak erantzun dezala. Tira, ni aipatu nautenez, ni hasiko naiz. Nire kasuan, hasieran esan dut, ni kazetaria naiz. Beraz, nire lana zer da? Nagusiki, informaziorako sarbidea ematea, eta nik hor dut lan gehien, batez ere administrazioarekin ari naizenean, ez da? Hau da, hor izugarrizko eragozpena dago, beti berdin gertatzen da. Helburua da ustez segurtasuna defenditzea, industri sekretuak defenditzea, eta informazio jakin bat lortu nahi duzunean administrazioarekin lotuta, sistema automatizatuekin lotuta, beti gertatzen da gauza bat. Adibidez, ezin da kode bat eman, enpresa bate desarrollatu duelako, eta industri sekretua delako, eta beraz ezin da informaziorik zabaldu. Ezin da daturik eman, ez daudelako segregatuak. Hau da, algoritmoa funtzionatzen du, baina ez zait interesatzen nori eragiten dion, edo nola disgregatzen diren taldeak parametroekin. Eta ematen badizut datua, behar bada informazioa bilduko dut, baina galdera parlamentario baterako, ez reportai baterako. Edo bestela, galderak daude, adibidez, erabiltzen diren datu basoen inguruan, izan ere sistemak oinarritzen dira datu baseetan. Hau da, trukatzen dira datuak eta gurutzatzen dira parametroekin eta hortik ateratzen dira erantzunak. Ezin dizut sarbiderek eman datu basoetara, datu personalak daudelako. Baina ni ez naiz ari datu personalik eskatzen. Normalean, kakotxartean esaten dut, aurre egiten dizionean administrazioari, normalean, ez duzu informazioa eskatzen erasotzeko, baizik eta ulertzeko. Eta hor defensiban jartzen da, zuzenean administrazioa, ez dizu daturik ematen. Eta izugarrizko eragozpenak sortzen dira ikerkuntzarako. Zuk algoritmo bat jartzen baduzu duela 15 urte eta gizarteak ez badu ideiarik ere, segurasko herri administrazioetako karguek ez dute ideiarik ere, eta ez dakizu nola ari zaren baliatzen algoritmo hori, ez dakizu neurtzen zein ongizate sortzen ari den gizartean, ez baldin badakizu nola funtzionatzen duen, ez baduzu inolako informaziorik, eta gainera defensiban jartzen baldin bazara, informazioa eskatzen zaizun bakoitzean, beraz, niretzat garrantzitsua da sarbide hori ulertu ahal izateko nola funtzionatzen duten zehazki algoritmo horiek. Beraz, hori oso garrantzitsua izango litzateke, baina noski nik nire kargutik eta nire ezagutzatik hitz egiten dut. Jakina, seguru beste eremu batzuetan honek beste enfoke baduela.
Tira, denbora ikusita bukatu egin behar dugu, Maioni bukaera eman behar diogu, eta nire liburua saldu nahi dizuet, alegatu bat egin nahi dut. Ni soziologoa naiz. Eta gizarte sozialen alde egin nahi dut. Zientziak ez dira zientzia esaktuak bakarrik, zientzia zehatzak bakarrik, zientzia sozialetan, gizarte zientzietan, hau dena azaltzen dugu. Eskerrik asko. Very true, that was.